2009tik Lurralde Garapenerako Laborategiaren ibilbidea osatu da Gipuzkoan. Foru Aldundia ardatz hartuta eta lurraldeko beste zenbait eragilerekin batera. Lurralde garapenerako ekintza ikerketaren bitartez, hainbat ikerketa prozesutan sendotu dira lurralde garapenerako laborategiaren oinarriak. Gaur, 15 urte baino gehiago pasa diren honetan, ibilbide hau balioan jarri nahi dugu. Bidea nola ireki den, zein ekarpen egin den herri politiken sorkuntzan eta nola eraldatu diren erakunde zein lurraldeko eragileen arteko harremanak, besteak beste. Bueno, egia esan ez dakit mugarri bakarra azpimarratzeko gai izango nintzatekeen, bai? Nik esango nukena da azken finean oinarri bezala azpimarragarriena dela borondate bat, borondate politiko bat bazeola bi alderdien aldetikan, bai, erakundearen aldetik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, eta bai eta ere saretzeko lanketa horretan, garapen agentzien aldetikan ere, eta guzti horrek ekarri dituna izan da, nik uste dut beste faktore batzuk, baina hontan oinarrituta daudena, bai? Guri gero guzti hori dana erregularizatu eta hori hitzarmenen bitartez, markatu da, eta horretan, horrek ere bere garrantzia izan du, baina esango nukena da borondate horren ondorio bezala jarraipen bat, erresilientzi bat, konstantzi bat egon da, ze eta ibilbidea beti ez da erraza izaten, ibilbide hori luzea dan heinean konfiantzako harremanak ere egiten joaten zea, eta konfiantza irabazten jute zea, eta nik uste dut hori oso importantea dela. Konfiantza daukasun heinean baita ere sortzen dian arazoak, ze eta beti sortzen dira, hori esplizitatzeko gai zea, eta arazoan esplizitazioa niretzat beti oso garrantzitsua izan da ibilbide horretan, eta guzti horre danak amaitzen du, amaieran ikusten diala emaitzak ematen ditula prozesu horren, bai? Azken finean emaitzak ematen ditu, kosorkuntza baten bitartez, eta guzti horre danak, ziklo bat, ibilbide bat ixten du, bai? Guzti honetan ikerketa ekintzak izan duen, rola nik usten dut, oso garrantzitsua dela, bat lehen esan deten bezala, ibilbide luze horretan, harriak, arazoak topatzen dira, eta bi aldeek, beti izan behar izaten dute, nik usten dut mediazio lanak egingo ditun edo eta elkarren artean gerturatze lanak egingo ditun, figura baten edo eta ekintza baten beharra, ez? Eta nik usten dut hor, fasilitazio rol garrantzitsua jokatzen dula, ikerketa ekintza prozesuan. Nik uste dut lurralde garapeneko laborategia Gipuzkoan lankidetzazko gobernantzarako eredu berezi eta propio bat sortzeko gunea izateaz gain, eta aldi berean izan dela ikerketa ekintzarako metodologia berezi bat, sortzeko gunea. Nik gogoan dut 2009an lehenengo aldiz hemen foru aldundira gonbidatu gintuztenean proiektu batean parte hartzera, guk ekintza ikerketa egitea proposatu genuen, baina orain atzera begirata konturatzen naiz proposamen hori zein ausarta zen. Gu ekintza ikerketaren hastapenetan geundelako eta esperientzia handirik ez genuelako. Baina hemen egindako lanaren ondorioz, 2014an liburu bat argitaratu genuen, Norvegiako lankideekin, lurralde garapenerako ekintza ikerketa geure metodologia propioa proposatuz, hiru esperientzietan oinarritzen zan eta bat Gipuzkoa sarean. Hemen aldundiarekin landutako proiektua zen. Urte batzuk beranduago, 2017an, erraztaileen markoa aurkeztu genuen, gure ekintza ikerketan ardatzean egon den zerbait, eta proposamen hura ere hemen lurralde garapeneko laborategian eta batez ere garapen agentzietako teknikarien mahietan edo erraztaileen mahietan, garatutako jakintzan oinarrituz egin genuen. Eta urte horretan bertan, 2017an, lurralde garapeneko laborategia txertatu zen, etorkizuna eraiki zen, eta horrek ibilbide berri bat ireki zuen gaur egun aldundiaren plan estrategikoaren baitan, erronketara zuzendutako berrikuntzara eraman gaituena, eta azken ibilbide horrek lagundu digu gure ekintza ikerketan txertatzen bai konplexutasuna, ikuspegi sistemikoa eta lankidetzazko gobernantzarako markoak. Lehenik eta behin, lankidetzazko gobernantza sendotzeko, laguntzen digula, ez? Maila anitzeko eta erakunde arteko lankidetza hori artikulatzen edo elkarlan hori artikulatzen laguntzen digula, bai kasu hontan ere bai aldundia eta garapen agentzien arteko lankidetza edo lan egiteko modu hori definituz, ez? Eta hain zuzen ere nik uste dut zer horiek garrantzia badakate, ez? Eta lehentasunezko politikei eta programei aplikatzen bazaie ere, bai izan lehiakortasuna, inklusibitatea eta beste hainbat lerrotan ere bai, nola hortan eta harremantzeko eredu hortan sakontzeak, horrek berebiziko garrantzia daukala, ez? Eta ez bakarrikan, gaur egun, garapen agentziekin daukagun harremantze eredu hortarako baliogarri zaigulako, baizik eta erakunde bezala gainontzeko prozesu eta gainontzeko departamentu eta politiketarako ere bai, oso baliagarri zaigulako, ez? Azkenean, entzute, deliberazio, partaidetza eta kosorkuntza, hortarako, erremintak ematen dizkigulako, ez? Eta neurri handi baten ere bai, azken urteetan, azken urte luzetan, emandako ikasketa horien sistematizazioak ere bai, neurri baten lagungarri zaigu gaur egun, ikusteko nora iritsi geran eta zer ikasi dugun prozesu hontan zehar ere bai, eta gaur egun sortzen ari geran, prozesu hontan zehar, sortzen ari geran ezagutza horren, akademizazio edo kontzeptualizazio horrek eta ere bai, asko laguntzen digu hein handi batean ere bai konparatzeko beste zonalde batzuekin, beste herri batzuekin eta beste prozesu edo batzuekin eta horiengandik ikasi eta gero berriro ere bai, ikasketa horiek gure prozesuetan txertatu ahal izateko, ez? Orduan oso baliagarri zaigu, hainbat esparrutarako. Asko gustatzen zait ikerketa horrela egitea, ekintza ikerketan, iruditzen zaidalako nere izateko erarekin oso koherentea dela. Eta koherentea da uzten digulako ikerlarioi jutea ikerketak normalean edo tradizionalki egiten duenaz haratago. Zergatik oso gertu, egiten dugulako lan bai agentziekin eta bai aldundiarekin. Egunerokotasunean beraiekin gaudelako. Eta horrek ere permititzen digu konplexutasuna oso ondo ulertzea. Askotan frustratea izan daiteke, baina saltsan ibiltzen garenoi benetan gustatzen zaigun gauza bat da eta aberasgarri deritzoguna. Gainera, iruditzen zait oso importantea osotasuneko ikuspegi bat eduki behar dugula. Azkenean, egiten dugunean, prozesuetan lana, ez daude bakarrikan prozesuak, baizik eta prozesua konposatzen duten pertsona horiek. Eta ikuspegi holistiko bat edo osotasunekoa eduki behar dugu prozesuak ondo joateko eta ikerketa ondo egiteko azken finean. Eta hori niretzat alde batetikan erronka da, baina baita ere oso gauza aberasgarria pertsonalki. Erronka lankidetzazko gobernantzan oinarritutako eredu berri bat izanik, uste dut, ekintza ikerketa edo akademia eta praktikaren arteko konbinazio honek, ekarpen ugari egin dizkiola, prozesuari, ez? Aspalditik daramagun prozesu honi. Baita ere taldearen kohesioari. Eta ekarpen baino esango nuke, prozesuan aktore garrantzitsu bat ere izan dala ekintza ikerketa hau. Nik, bi elementu azpimarratuko nituzke. Alde batetik, uste dut tresna oso baliagarria izan dala eragileen elkar ezagutzarako, pausuz pausu eta ekintzaren bitartez bakoitzak zer egiteko gai garen, erakutsi diogu elkarri eta honek balio izan digu rolak oso ondo definitzeko. Bai, eta rola, definitu eta rolaren errekonozimentu esplizituak, gero balio izan digu, nolabait amankomunean ditugun erronka horiei heltzeko. Izan enpresa lehiakortasunaren arloan edo pertsonen laneratze eta gizarteratze arloan. Bigarrenik, uste dut, behin ja, rolak definituta egon, erronkak definituta egon, uste dut tresna oso baliagarria ere izan dala dialogorako ireki ditun espazio horiek eskaini dutenagatik, bai? Alde batetik, ekintza eta praktika uztartuz, praktikan egiten dugun lan hori kontzeptualizatu ahal izan da, etengabean zerk funtzionatzen duen eta zerk ez duen funtzionatzen garbi esplizitatu da, eta ondorioz, kosorkuntzarako marko bat irudikatu da. Bestalde, prozesu honi, denboran zehar, eutsi izanak, hainbeste urtetan, ezinbestean konfiantza maila indartu eta areagotu duelako. Orkestrak azkenen parte hartzen duen prozesu ezberdinetan metodologia ezberdinek aplikatzen ditu, metodologi oin bitartez, lortzen duna da parte hartzen duen eragile guztien ahotsa mahai gainen jarri, bakoitzan lan iteko era mahai gainen jarri, eta azken finen horrekin denan ahotsak eta denan lan iteko era kontutan eukita metodologia mankomun bat landu, eta dinamizazio guzti hoi, goraipatu behar dugu, oso ondo egiten dula. Bestalde, ikerlari dien heinean mundu mailan daren metodologia ezberdinak ekartzen ditu baita ere, aplikatzen dituena gure prozesutan eta horrek ere balio bat gehitzen dio. Azpimarratuko nuke oso ondo egiten duela, eta hemendik aprobetxatzen dut momentu eskertzeko, oso ondo egiten duela, denak eroso sentitzen gea prozesu hauetan, baloratu sentitzen gea eta entzunak sentitzen gea. Zergatik esaten dut hau? Gero aldundiak ere, gure kasun hemen Gipuzkoan, prozesutan parte hartzen duelako eta ikusten deulako behaien politika publikotan aplikatzen dituela guk esandako gauzak, guk eskatutako gauzak, ahal duen neurri noski, baina biltze guztioi eta lanketa guztioi orkestrai esker egiten da. Gero, metodologi guzti hauen ondorioz, sistematizatuta, metodologia mankomun bat gehitzen da hor, replikatu ahal dana beste zona batzutan, beste herrialde batzutan, eta baita badakigu, publikazio ezberdinetan parte hartzen dela, Gipuzkoa eta gure dinamikak, mundu mailan posizionatuz, eta azken finen esan behar da, lehen aipatu duten bezala, metodologia eta proiektu eta prozesu guzti hauen ondorioz, politika publikotan ikusten deula eragin guzti hoi. Azkenen, gu garapen agentzian heinen, gure bailaratan, eragile sozioekonomiko ezberdinetan aplikatzen da, guk behaiekin egunerokotasunen lantzen ditugun gaiek eta horrekin lehiakortasuna areagotzeko aukera, Gipuzkoa mailan. Guk ikasitako hori edo gure esperientzia proiektuetatik kanpora aurkeztu dugunean, esango nuke gaur egun harrera oro har positiboa eta goxoa izaten dela. Baina gustatuko litzaidake harrera hau bi planotan banatzea. Batetik nazioarteko eremuan eta bestetik lurraldeko eragileekin partekatzen dugun espazioetan ze harrera izaten dugun. Lehenengo ildoari helduta, esango nuke, nazioartera joaten garenean, hau da, kongresutara edo joaten garenean, gure ereduak aurkeztera, edo nazioarteko proiektuetan esplorazioak egiten ditugunean, harrera orokorrean izaten dela jakin-minezkoa edo miresmenezkoa. Ez? Eta horri lotuta, nazioarteko proiektuen esplorazioetan adibidez, 2026 urtean dauden eskakizunak oso lerrokatuta daude, lurralde garapenerako ekintza ikerketak berak dituen lan egiteko moduekin eta lurralde garapenerako ekintza ikerketaren bitartez lor daitezkeen emaitzekin. Erantzuneko edo hitzartze honetako bigarren ildoari helduta, hau da, lurraldeko eragileen ildo horri helduta, esango nukena da, batetik, baliozkotze handia dagoela metodologiaren inguruan, lurralde garapenerako ekintza ikerketaren inguruan, eta horren adibide da gaur izan dugun mahai inguru honetan partekatu diren iritzi aniztasuna, ez? Hemen izan ditugun eragileen iritzi aniztasuna. Hori alde batetik. Eta beste batetik esango nuke, proiektuetatik aterata, lurraldeko beste eragile batzuekin, proiektuen definizioan sartzen garenean, askotan eskatu izan digutela Gipuzkoan egiten duzuen moduko zerbait egitea. Eta hori oso esanguratsua iruditzen zaigu, bereziki esanguratsua. Erakusten duelako Gipuzkoan landutako, lurralde garapenerako ekintza ikerketaren bitartez landutako herri politikek eta lurralde estrategiak baduela, onarpen bat, ez, gure proiektuetatik haratago. Eta nolabait, beste gobernu erakunde batzuk ere interesatuta daudela estrategia horien bitartez lan egitera. Eta, ideia honekin jarraituta eta bukatzeko, nik 4 urte pasatxo, ia 5 urte daramatzat, lurraldeko garapeneko laborategian. Proiektu hauetan murgilduta. Esan liteke belaunaldi berri bat garela lurralde garapenerako ekintza ikerketan. Eta esango nuke, duela 17 urte, metodologia hau aurkezterako garaian ausartak ez ezik aurrerakoiak ere izan zirela. Eta hori zergatik? Alde batetik, 2026an ditugun erronkak 2009an identifikatzeko gai izan zirelako, eta hori sekulako aurrera pausoa dalako, ez? Eta beste alde batetik, 17 urte hauetan zehar joan delako lurraldean egonkortzen herri politikak egiteko modu bat, eta ia-ia ahalko genukelako esan, Gipuzkoan badagoela herri politikak kosortzeko eredu bat. Orkestrak lurralde garapenerako laborategian egindako ibilbidean oso garrantzitsuak izan dira Argentinako eta Norvegiako lankideak ere. Haiekin eta Gipuzkoako eragileekin eta aldundiaren eskutik gogoz gaude etorkizuneko erronkei ere elkarlanean erantzuteko.